Itziar Arrantzaga eta Xabier Arriaga, jonen gurasoak saria. Aspaldizon azkenengo hastien egoera kaskartu egin da, jonen kontrako epaiketia izanetik ona dinamika bat eman da, baina, astebete da pankarta bat jartzi gaitik, jone hausita kartzelara bidali gure da bela jakin gendunetik, jarri zeuenik frogarik ez dauen pankarta bat jartzi gaitik, gure da beloan kartzelara. Ze sentitzen da horren aurrien? Amorroa, baina egitze zen, momentu horretan, igual ez dut zaigula izten gure sentimentuei egaziken, ez da? Nolako momentutan ari egon behar gara eta kontentzio maila ondize, egitze. Saiatzen gara verbalizatzen, saiatzen gara naturalizaten, baina uste naturala da moduan preste egon behar gara erantzun bat emoteko eta gure jarrera orokorrean kontentzioa eusten sentimentuei. Baina benetan sentitzen dena eta zikeratik sentitu izan dugune orokorrean etxeko guztiok izan da impotentzi itzela, amurroa eta barriro be bagara Euskal Herri honen kontra sortu gure daren jasarpen horren jasolea. Biktima berbestxa guztetan ez, baina bagara barriro be ez. Eta zer galata, arlo sozialien lan egin izan dugulako, jonek arlo sozialien lan egiten dagoelako, gazteriaz batera beste herri bat desberdin izan behar da beste herri bat sortu gurean, ez? Eta oso tristea da, harritzekoa da, eta benetan epaiketa izan zanien zoritxarrez epaiketa batzutan egon behar izan gara, ez? Eta benetan harritzeko izan zen, zelako ekina aukiban epaiketan bertan de, ara joan zen perito, ertzaintzaren peritoa, benetan esateko baietz beran azmarkak eta non eta ezinbesteko azala eta danok dakigu azmarka batzuk agertu baziren be, ze hori ere zalantzan egiten dut, agertu baziren be makilari, pankartaren makilari oratuten dotzon zelo horretan horrek frogatu behar badau pankarta hori berak egin edo ipini bala eta are gehiago, inba basan 30 be, nik neu ez dekotzate ez dut bezio inori beze kartzela sartzie, baina edo zer iminite pankarta baten be, kartzelaratzea ez dut uste legezkoa danik, inor kartzela bidezkoa danik, inor kartzelaratzea horregatik. Neurri gabi edala, hauze erabakizia, epaien erabakizia sententzia hau neurri gabikoa dela esango zen duen. Ezteko sartzerik inon ez. Espero zen duen, holako, zer? Ni neu eta nire txigingo berba, pentsetan eban, eskuetatik momentu baten joan zala, historia bat zala, eneban neurezako ere gogorra da pentsatzea esku baltz bat dagoela gure alabaren atzetik, eta gure alaba kartzelaratzeko gogorrik jainatori pentsatzea. Eta pentsatenean, momentu konkretu batetan erakutsi beharreko neurri bat izan zala eta kontestu horretan sartzen zala, ez? Hain zuzen be, abogadearen bitartez jakin gendun epaile buruak, berari momentu horretan egokizan jakon salaren epaile buruak, voluntaria eduki bala eta agertu bala kartzela zigorra izuna eta bigar soziala gaitik aldatzeko, eta legezkoa da, hori bidezkoa, posiblea da.
eta Angela Murillo epaileak agertu zuen momentu baten abogariari baietz. Ikusiko da bela eta voluntaria bintzet, ez? Eta hori ez da paseu. Hori ez da paseu eta argi espadekogu dokumenturik zantzu itzela dauz, ertzantza dagoela horren atzetik. Ertzantza eskatu dutzola eta fiskaltzaren bitartez, ez aldatzeko zigorra eta kartzelaratzeko. Esan duzu bai, sententzia, esan Eastien auzitegi gorenak ataraban, sententzia horrek esan bala, 10 eguneko epie eukala Jonek kartzelara sartzeko lan dabe, ertzaintzaren txosten bat medio edo erabaki bela bera atxilotzeko eta berehala kartzelaratzeko agindu ematea epaiak, ez? Azaldu zeinki apurtxo dut zetan oinarritzen den hori edo? Bueno, alabaren abogadiak azaldu esko moduan, ebatzia, gartzaleratzeko ebatzia irailaren 12 ustu dutela. Ez dakigu zelako utzun edo hankasartzeagaitik ez zan jakinarazi ebatzi hori, ez abogadiari, ez alabari. Prokuradoraren bitartez, ez. Azaroaren 24an, heldu zen Madrileko prokuradorearen eskuetan ebatzia, kartzela ebatzia. Ez ala onartzen, aldaketa hori eta kartzelaratuko diola. Baina, 10 eguneko epian agertu berzala epaiaren aurrean. Eta 25an bertan agertzen da atxilotze, bilatze eta atxilotze agindua eta gainera ertzantza izan dela hori eskatzen dagoen Abenduen amaikien ertzantzak azaroan amaikien gu jakin baino 14 egun harinau ertzantzak nik gana irakurte, baimena eskatzen da atxilotzeko baimena. Berak eskatzen du baimena atxilotzeko. Aditzen hasi eskatzen du atxilotzeko baimena. Berak, nik gana irakurte. Dana dela hori idatzi hori edo gaur Jone Madridita eta etiko eskuartien bizer, bertan. Zer dan, zer sentitzen den zenide moduen, gu badakigu gazterien kontrako mugitzen den gazterien kontrako erasoa gala. Zure zenidi edanien urbileti sentitzen duzu hori, bestina barni sentitzen dugu eta argi diku hori. Bastuna urbiletik ikusten duzunik gauza beti beste erabatera ez, zenidea eta beste sentimentu hau zen, sentimentu politikoa eta barren izango zen beste edozein gazte. Ze hori argi daugarek, Jon euki dabe eskure, baina beste bat euki baben eskure erreza euren atzemarkak eukezela aurretik aurreko atxiloketa batetik eta abar, eta erreza bengoen notarioz. Eta gero argi ikusten da, ez dakit, ertzainen alegin hori ez, audientzia nazionala bakigu audientzi berezi bat ala eta zigortzeko indakoa, baina ikusten da audientzia nazionalekon goze horreri jaten emoteko ertzaintzak indeuen alegin. Batetik hori pankarta horretik hori atzmarkak, paluen, hain froga ditxiez, baina gero zelan defendiduan hori, baietz arzeloa zelan defendiduan ertzaintzak hori ez, argi ikusten da. Kasu izan zen ganera, inoiz ez da joan inor, ni dakidala Madrilera deklaretan, zertaz deklaretan ez dakigul. Zertaz akusta dagoen jakin bari joan ginen Madrilera alabiaz,
aurkeztu behar zara Audientzia Nazionalin, eta Audientzia Nazionalin arte, joan arte ez genuen jakin zertaz Zintazioa, zer galazak izan normali zuk akusazioa gozu, joan bizar deklarazta nahi ditu, zintazioa altzea jatzen normalen. Aurreko gunien zintazioa, eta horren guni madera, zertaz deklara eta osoa zen jakin bari. Martizen baten izan Ez abogatu dut, eta barikurako ja bertan egon izan. Hori, ni berba zera erabiliko neko ez da, argi ikusten da niretzako ertzaintzak jarraitzen dagoela hori, zipaio bierraiket, eta keskagarria jagoa dana niretzako da PNV estatuaren estrategien zipaio politiko bat dala. Entzun izan da, beste komunikabideren batek zabaldu egiteu, Jone atxilotzeko agindu edekien gorputz segurtasun indar edo polizien artien ez dagoela ertzaintza. Dana dala, pasadan hastien zuen etxien agertu zen, Jone buruz galdezka, ez? Bai. Ez dakit... Bai, atzilotze agindua... Lehenengotan horre, baina gero ez dakik ertzaintzak eskatu alez berak ez dakit ertzaintza egon bat. Bintzat, abogadiaren eskuetan dago zenbatelan artean, agindua Polizia Nazional eta Guardia Zibilak eukidan, atzilotzea agindua. Hori da gudakiguna. Ertzainak bai agertu ziren, ostegunean, goizien, gure etxera, gure bestialaria egon zen, eta galdetu jotzen, Jone hor bizidan, eta hor dagon, eta identifikatu arazi jotzen berari. Azken batien kartzeleratzeko agindu hori heldu da, 10 eguneko epiemontzien hasikera baten, eta igual 10 eguneko epe horretan eskubide legezteko berak, beren bierra antolatzeko, ikasketak antolatzeko, kartzelara joan berba duen hori dana, prestizteko ez, oia, azkenien 10 eguneko epe hori kendu tebe, eskubide hori kendu dutzi Joneri, ez da? Zer suposatzen dugu horrek? Honek suposatzen dagoena, bai bera eta bai inguruko guztiok ez ustean harrapatu gaitxuela. Ez ustean alde batetik ez genuelako itxagoten, ze gure esperantzak eta egia esan berbi emon da, berbi ebazan, baina berbi emon da, baiezkoan, ez? Izuna eta bihar sozialan truke izango zala sententzia, ez? Eta bapatean, hauze dana etorri da. Bapatean, bera ikasketa batzuk egiten ibili da, praktika batzuk ikastetxe baten, lanean bebai asteburuetan, eta aste bitartian bebai, ezin ezerrez konpondu, ezin ez beran burua kokatu, ez bestion burua, ez dana zintzilik erandu da. Jartuko egunerokotasun eta beren bizizean kasgora, beratu da. Era bat, eta gainera aurretiz zeo zer prestatu ahal izan dana, gaur egun ez, horrek suposatzen dauzen eragozpenakaz, ez? Eta, baina, hau ez da kasualitatea izan, hori holan izatean. Argi dau, hori itiape parte hartzen dau diseinu baten barruan. Eta diseinu hori izan da jasarpen horren barruan ez emotea aukerarik herri honi ez antolatzeko, ez erantzun bat emoteko, ez beran elkartasuna agertu alizateko Jonei, ez hori gure ustez ekidin guri izan da hori gehiago zigortu psikologikoki gure familia eta bera eta ingurukoak zigortzea. Eta hori izan da helburu, ez? Ikusten dugu hauze dana dala benetan gure dabemon zigor eredugarria, eta zigor eredugarri horretan zamina ondino handiagoa izan nahiken, ez? Eta benetan gogor dauz, min emoteko prest, eta ikusi gure gaitue, bai bera eta ingurukoak,
aria... Astebete da ja, astebete duze alaba etxetik falta duzuenetik. Ze guraso batzuentzat zer da? Bueno, hori ez dago azaldu girik ez, edozeinek etxeko bat egoera horretan aldein bide behin, da gauza bat ezin duzun burutik kendu, politikoki asimilita dekozu zergaitik zure alabi tokezakon hori, zigor hori beratan personalize dela, baina zigor hori mugitzen den gazterizentzako dela, Jonez aparte gazterizen minuteko gazterizen amorratzeko eta helburu politiko moduen gazterizen kokiltzeko. Eta, bueno, eroten duzu hori, ez dakit, azaltzeko ez da erreza, baina, utzune hori, eta buruen ze jarra izan dekozu, eta, hori, ez dakit, sentimentueka holan adirazti ez da erreza ez, baina hori mineta egon ezin eta orduitasune edo dudozunez, baina hori, eta horregaz, naizte kanpotik igual zertu, barrutik eratun duzun peni edo destezizioz. Neure sentimentu nagusi bildurra da. Bai, ze argi dago arrisku handizia dagoela jone josteko txakurra morratuen horien eskuetan. Hemengo polizia, zein Estadu Espainoleko polizia, zein Estaduko gartzelak, dana dauz txakurra morratuz beteta. Dana dauz odolez garbitute dagozen boteren biargintxoez beteta. Eta norberak ikustian horren agabie horien eskuetan, bildurre. Batez hori ikusten duzu, errez beste norabide baten jartzen den momentu justu horrelako amarregun izan respetatzen horrelako minikera joatie ikusten duzu jende bat beste norabide baten dagoela horren duzta. Batzuk hausik atazka hau betikotzeko alegin egiten da bizela, dana dela, azkenengo egunetan egize da, bai, herritar askon babesa sentidu dozuela, edo erakutsi duzuela, elkartasun mezuek, eta hori dena horrek laguntzen dugu, suposatzen dut. Asko, eta horreze betetan gaitu, ez? Ikustia, benetan jendeak gure moduan, edozeinek eta ez da gauza arraroa, ez? Pankarta bat, inba banbe, imini banbe, holako gauza batek gartzela merezi dauen, ez? Jende asko daue parametro horietan, surtzine ikaratute, ezin ulertu ez, teorikoki geure eskubidea babestu behar da den guzti horiek, zer gaitik jotzen gaitue holan, ez? Hori ez da ulergarri zen, zergaitik zer dago guzti horren atzien, gatza da, baina bai, benetan eskertzekoa da, bai gazteri, zein jende nagusiaren aldetik, zein aiket ama direnen aldetik, zein ez, oso babes handiz, eta hori benetan posgarrizia da. Bai, argi dago, esango togolako kasuetan erasotu zuzena edo dana herrizen lagunen babesak moten inderra eta hori zesanik ez, hori da une horretan bera ez eusten, igual eusten dutzun euskarriz ez, eta horrek emoten dugu posata animoa eta inderre morala eta gero ganera jende badagoela hemen gauza horretik borrokatzeko euren helburu politikoa ez da bat kartzelaratzi eta horren ondorioz beste guztiz desmobilizatzea eta
justo kontrakoa gertatzen denean, ikusten duzu, Gasteiz ez dela bakarrik eta egiten da bezen bierran frutu badura. Gauza politek ikusi dugu sarien, jendea gainera irudimen itzela dago eta oso era ederrak, ez? Danoi helarazteko euren bezarka da eta benetan hoxe jendea surtzine dagoela egoeran, ezin dela ulertu, baina batez be elkartasun hori eta bakoitzak eta aldauen einetik emotie gauza ederra ikustia. Eta benetan ez dakit, ez dut uste, hau otso maltzurroien helburua izan danik, baina euren helburua jendeak ukiltzea izango zen, baina benetan argi dau lortu da bena kontrako izan da. Gazteria antzeta da, gazteria prest dau salatzeko hau, ez dau haitxuten eta nik uste dut, gure inguruan, gure txian itxiko dauen utzunea ez daue beteko, baina kalian jonek itxiko dauen utzunea beteko dauen, segur. Hori da, nik uste dut, ez da pasan deitu atxildot, espres edo ez da pasan deitu honi ez, horreka egun errespeta komunike gorduko ja atxilotu gurien, hori da ekidin gurixen duguna, hori da, ez errexe mozetzie, errexe movimentua sortzie, hori da ingurixen duguna, eta alde hortatik batailo bat irabazi dugu, gerri irabazteko falta zago, baina gerri moten segiduko eta segituko dago Gasteizik. Elkartasun mezuek izan moduen hainbeste izan dire, azkenengo hastien, bai elkartasunek baino gehiago eskatu gure duzu ez. Elkartasunek bai, jasotzen duzu oso lagungarriz da, zer gehiago eskatu gure dutazuek Gernikeko horrezegi guzturialdeko gizarteari inguruko jentieri. Lehen aipatu dugu moduan, benetan elkartasun ekintza politiek eta burutu dire, jendea etorri da, jendea mezuak bihurtzen dauz. Ni oso negartizenaz eta horako lekuta eta ikusten abenean negarra egiten eta eutzi eta gogor da, eta neuk eutzikotzat eta gogor gauz. Baina jendeari ezagure oso da nahi da eurepe gogorra egoteko, eurepe eusteko eta horretarako elkartasune agertzeko bai guri, bai berari, Euskal Herri osoari, kompromiso txikitsu batzuk, ez? Eguneroko lanian amendalien jendeari apoiatzea eta bestetik datorren barikuan, abenduaren 5ean, Gernikeko azoka plazan, arratzaldeko iluntzeko 7etan, egingo dugu ekitaldi polit bet, ez? Eta hor egongo daukera danok eta bakoitzak aldauen heinean, han elkartasune eta euren protesta agertzeko.